Dataforakzioan proiektuaren bitartez, Euskadiko energia erakundeak eta IOBek lan esparru berri bat ezarri nahi dute, jasangarritasun energetikoa sustatzeko asmoz. Udaletan, datu bilketaren koordinazioa hobetzea da helburu, hainbat arlotan, tokiko agenda 21, alkateen itunean, edota jasangarritasun energetikoarekin eta berotik efektuko gazen emisioekin zerikusia duten planetan. Honekin azken finean, jasangarritasun energetikoa edo eta berotegi efektuko gazen emisioen murrizketan lan egiten duten udalei lagundu nahi zaie. Urrian Bilbone Baskien artean egin den lan topaketan, udazarea 21-eko tokiko jasangarritasunaren behatokiaren aurkezpenak oso harrera ona izan du. Mugi 21 erramintaren bitartez, urtero, tokiko ekintza, agenda 21-eko tokiko ekintza planen jarraipena eta ebaluazio prozesua aurkeztu da. Euskadik jada, adierazleen kalkulurako energia eta beste hainbeste eremuetako datuak biltzen bait dira. Dataforakzion.eu webgune ofizialean aurkitu daiteke proiektuaren informazio guztia, eta Euskadin ematen diren aurrera pausuen berri ere emango da Euskadiko Energia Erakundeak eta IOBek dituzten kanal ezberdinen bitartez.